Bueno, Mikel Olano naiz, basozaina, eta Arantzadiko kidea urte askotan zehar. Gaurko helburu ezan pixka bat, hemen hurbildudan jendei erakustea, oso urrutia jongabe ere, altxor oso politia badauzkeula, adibidez kasu honetan hegaztik. Orduan, hegaztik behatu ala izateko, gaurko lanketa izan da zentzumen bat, bereiziki zentzumen bat lantzea, eta da belarrie, entzumena. Orduan, saiatu geha, entzumena bidez, hemen herri ondoko hainbat txori ezagutzen. Hoxe izan da, batipat, natura ezagutu soinuan bidez, eta jendea ondo pasatzea. Hoxe izan da helburua, ez da beste misteriorik ez dago.